Musika saio honen ostean DBH-ko ikasleekin jarraituko dugu. Kasu honetan lehenengo mailakoen bertso bataila bat izango da, eta adi egongo gara zein den irabazlea. Sorte on guztioi, itxaro bat. Durante este trimestre hemos estado sumergidos en el versolarismo. Como reflejo del trabajo realizado, nos hemos preparado una batalla de versos. Esperemos que sea desgarrado. Amaieran bindantona beziko dugu eta parte hartzera gonbidatzen zaituzte. Al final cantaremos bindantón y os animamos a que cantéis con nosotros. Kaixo guan emiren eta june gara, eta gure badugu sendoa, rima batzuk egin ezabeztelestera, eta gure tate dela gustokoa. Talde gara lau pertsonarekin, ineska eta bimutil baina denok berdin, anonimoak gara ez dugu izenik. Eta horrezegatik gara gu berezi. Hori izango da bazuen iritzia, gure bertsotatea txapelduna bada, zuek aspergarriak gu irabaztea, asmatuko ditugu guk zuen izenak. Lau pertsona gara talde polindotan, mineska eta